Ongi etorri beranduegira. Mariano Rajoy kukatu egin du diru beltza jaso duenik. Eta beranduegik elkarrizketa egin dio esklusiban Rajoyren hitzak sinetsi dituen persona bakarrari. Azirua. Ibe zirua. Rajoyen kegia dio. Egian kompleto bat, ola, undia. Bai, diru beltza nazkagarria da. Baina benetako beltzak nazkagarriagoak. Sobrea jasotzea delitua balitz, kostari guztiak egongo lirateke kartzelan. Aupa, Mariano! Espainiako presidenteak adierazi du El Paisek argitaratutako dokumentuak faltsuak direla gauzatxoren bat izan ezik. Eta, medikoak zer esan dizu? Primeran nagola gauzatxoren bat izan ezik. Zer? Diabetesa, minbizia, alze... Nola... Alze... Bueno,